Bueno, orain kontaketaren txanda da. Hau ere beti gona gorriren beste marka bada. Gaurkoan, formol laborategiko Intzalkain eta Mikel Ibarguren ditugu bi aktore eta irakurketa dramatizatua egingo dute. Zer irakurriko duten? Ba, irakurriko dutena da Arkaitzkanok idatzi eta Lorena Martinez Oronozek ilustratu zuen Zer dimontre dago aurki azpian? Baino, zer demontre dago aurkien azpian? Badakizue? Hemen goian, aurkietan eserita helduak oso ozen hitz egiten dute. Edo marmarka. Barrez dabiltza eta oio egiten diote tarteka elkarri. Hor behan ordea, aurkien azpian, lauan kandabil umea. Etxe, kastelu, arresi bila. Txokoak bilatzen ditu bere aurkariak kokatzeko, indio apatxeak eta xerifak non jarri pentsatzen du, otxoak non eskutatu. Euritan da kanpoan, aurkien pean ordea, babestuta gaude diote. Orain helduek, zumezko aurkietan eseri eta zigarroak erretzen dituzte. Kea ikustean, aurrak gaztelua sutan dela imaginatu eta korrika hasten dira. Ongi pasatzen ari dira umeak. Baina gurasoak haserretu egin dira aitona ere lau oinetan arrastaka ikusi dutenean. Erotu egin algara aitona. Bitartean, aitonak aurrei irribarre egin eta atz erakuslea eraman du Espainetara. Shhh! Itzerdirik ere ez gurasoi, ez daukate ideiari ere. Baina aurkien azpian dago paradisua. Bazkari amaitutakoan, bata bestearen gainean jarri dituzte aurkiak. Ara, akabo, desein dute paradisua. Arkulariak, indio apatxeak eta xerifak, kutxan daude, otxoarekin batera. Umeak, etxe, arresi eta gaztelurik gabe geratu dira. Baina, abentura berrien xerka doaz, egongelako basamortua zeharkatuta. Irrintzi egin du aitonak. Galopean doaz aurrak etxean barrena. Aizu, Mikel. Zer? Zein da zure etxea? Laugarren pisuko ezkerreko batea. Ara. Ba, Mikel, nik uste zure usaimena dela zure etxea. Markau, zer diozu? Zure sudurra, ondo zaindu, litekeena da zure etxea izatea. Ez da tulertzen nintzen. Demagun basoan zaudela. Izan daiteke berdea dela baso hori? Itzezko basoa da, zuk nahi duzun kolorekoa izan daiteke. Ba, berdea izatea nahiko nuke, orduan. Ez, oso berdea. Bale, ongi da. Baso berde-berdean barrena zoaz, eta zure sudurrak kea usaintzen du nonbait. Bai, hasia naiz kiratsa sumatzen, eta zer gehiago hitza. Keari jarraitu eta tximinia bat topatu duzu. Eta tximiniari itxatxita, teilatu bat. Ze ondo, amak dio ez dela horrela egin behar, baina niri beti gustatu izan zait etxea teilatotik astea. Bai, tira, bueno. Guk etxea aketik hasi dugu, eta kea sudurretik. Baina... Segi, entza, segi. Teilatuaren azpian dago etxea. Izan dadila etxe... urdina. Zuk nahi duzu bezala. Urdina nahi dut. Ez, oso urdina. Bale, labur bilduz. Zure sudurrak kea usaindu du. Mm-hmm. Keak tximiniaraino eraman zaitu. Mm-hmm. Tximiniatik teilatura. Teilatuak bere etxea eskaini dizu. Oain asko zobetu ulertetintza. Nere sudurra da nere etxea. Bai. Bakizu mintza, grazia izpiak existitzei ala. Grazia izpia? Ez. Aur batek, eguzkia marrasten ikastearen onena, tatxarrena, eguzkiari jartzen dizkion izpiak dia. Edo marrak, esan behar oten nuke. Baina izu, ni ez naiz zehazki aur bat. Beiratzi urte ondo betea euskaila danik. Hala ere,
edo nork esango luke aurrek margotutako eguzkiaren izpiak sokak, ote diren. Gortinak zabaldu eta aizteko lokarriak. Edo olagarro baten garroak. Edo tarzanek zuaitzik zuet zintzilikatzeko erabiltzen dituen liana horiek. Baina ez, gauzak ez dira horrela. Ezin duzu arropa zintzilik jarri eguzki izpietan, ez da? Naiz eta eguzkiaren izpiek berdin-berdin lehortuko dizuten erropa hori sokarik gabe. Zerra inaiz ordea kontatzen? Honek ez dauka grazia izpirik. Izpien artean, intza, ise izpiek dira niri gehien gustatzen zaizkianak. Nire gorputza barrutik nolakoa den erakusten dutelako. Alegia, ezurtxua eta kalaberatxu xamarra. Ise izpietara noiz aletu nintzela uste duzu. Eh? Zenbat urtekin? Ba, buzoiko giltza irentxi eta medikuak ura non zegoen seinalatu zidan egunean. Ara, horbean dago giltza, urdaiaren ondo-ondoan. Nire urdaia buzoi bihurtu zen nolabait esateko. Ise izpiak aireportuetan ere egoten dira, maletak ireki gabe barruan zer daramaten kontatzeko. Ikaragarri gustatuko litzaiake aireportu batean lan egitea. Maleten barruan doazen istorioak nire begien aurrean pasatzen ikusteko egunero. Izan ere, jendeak arroparekin idazten dituen nobelak dira maletak. Eta nire ikaragarri gustatzen zait irakurtzea. Baina, zergaitik esaten zaie, isa izpiak. Bada akaso A izpirik, edo Z izpirik? Ba, ez dakit. Ez badin badaude, asmatu egin beharko genituzke, ez da? Ondoa? Adibidez, A izpiak. Aizpiak, zuaitzak, umore honez ote dauden antzematen dutenak. Ha? Gero guk, aietara higo edez, erabaki alizateko. Bale, beizpiak. Beizpiak, denok giltzapean gordena egin ituzken sekretuak azaleratzen dituztenak, adibidez. Ta, efeizpiak, hiruaren hilaren esertzen diren neskatilarekin fiu-fiu maiteminduta ote zauden ala ez zalatzen dutenak. Je izpiak, barre egin erazten dizutenak. Atxe izpiak, ilea lehortzeko pistolarekin tiro egin eta mutu bihurtzen zaituztenak. Izpiak, izpiak ilea lehortzeko pistolarekin tiro egin eta meago bihurtzen zaituztenak. Ka izpiak? Ele izpiak. Arraio entza, zenbat letra, ez? Da zenbat izpi berri asmatzeke. Bai, hemendik aurrera zuen txanda izan barkoa. Animatzen zaten? Zeta izpiak? Antzizuk zurea gizona jantziko nen baino eskatzia iruko abandona ezin da eman gona aizia tanera bian gona gona aizia